Bueno, ega inguruan bizi izan gara, txikitan, gero zera nagusitan ere bai. Ega batez ere, arrantzarekin, ibili gara hor, amorraiatan, loinak, sarearekin, eta muarraiak, eta hango urrasterretan, eta kangrejoak harrapatzen eskuz, eta mainatzen ere bai. Arrantzelentzako izan delako, nolabai, hori, erreferentzi puntu bat. Amorrain eherrak zirelako, oso geografia polita delako, ur lasterrak ere daudelako, arkaitzen artean, arroken artean, ur biziak, uraren zurrumurruak, uraren marrumak. Ega ibaia, gaga kolore, momentu batzutan ur gardenak, beste batzutan ez hain gardenak. Ez Urederra ibaiarenak bezain gardenak, baina hor 8 metro eta ikusten da ondo-ondoan. Urarinak, alaiak eta aberastasuna ematen dutenak. Batez ere gaur egunean gordetzeko sentimendua. Begiratuta nola galtzen ari den, nola txartzen ari den ega ibaiaren egoera, batez ere gaur egunean da sentimendua nola gorde guk hartu genuen eta gogoratzen dugun lehengo ega ura aberatsa, garbia, bizitza ematen zuena, urestatzeko, poza ematen zuena, handik zera bainatzeko, hori batez ere. Badago hor toponimo bat, Iribia delakoa. Bitxia da eta kuriosoa nola agertzen den izen hori antzin eta legari artean. Ibaiaren tarte guztiek ez dituzte izenak edo baina batzuk bai. Eta Iribia zergatik alde batetik behar bada, hor badago ibi bat edo animaliak eta pasatzeko tokia ur gutxi dagoelako eta iz beteta dagoelako. Miretsi, ara joan, noiz benka arrantza egitera, amorra ikustera, batez ere zera nolako bizitza dakan ibai horre, nola dagoen bizirik orain, hori ikusteak merezitu.